Ni Aitor Azkoetanaz, Zeberiotik nator, Saldarian auzunetik, eta gaur Arrigorriagan gauz Gaztaia saldute. Covid dan hori txarto etorri jaku, bai bentak, egun azoka asko kendu dozkuez, eta Bilbon arenalean iten dugu gure lurreko merkatu zapaturo. Eta gero indugu ugaun bebai artean da hemen Arrigorriagan. Ostean honek bakarrik iten gabiz, eta bentak bai bajatu direz asko, azoka gitzi dekoguz, da etxean, da apurke holan gabiz. Hola, Zeberiokoa, salduten dugu Gaztaiak esnetiken, eta mermeladak maskiukoak. Lehenengokotan, etxean egoten zirenean jendea, nahiko ondo. Porque gu daukagu kontsumo talde bat, eta han salduten zan nahiko, porque jendea zan urtetan etxetik. Baina eran ja hori apur bat pizkatu da. Gu daukagu San Miguelen taldea, eta batzuk etorten zirean taldera, lokalera, eta beste batzuk igual bere situazioa zan txarragoa, eraten gendun etxera. Igual bildurragaz eta ez daki zarrak, holan, eraten gendu zen etxera. Udaletxe gehiago animetan diren azoka gehiago iten, eta apurbet gero produktuek saldu aliteko. Egin behar zairen gehiago leku guztietan. Hilean behin feri bat herri bakoitzean hori zingo zen oberen, porque jendeak ezagututen dau produktua, gero ja etorten da hilean behin erosten hori produktua.